Pixkat zerbitzu bat emate aldera. Astelehenetik osteguna arratsaletan itxita edukitze dugu, bargunean elaboratzeko eta produzioak egiteko. Eta horrela, 24 orduz, zerbitzua dago martxan, nahi dunak etorri eta erosteko. Nik uste azkenean zerbitzu aldetik gehiago dela, diru aldetik baino. Azkenean pentsatu pixkat gainean onberdazun gauza dela, egunerokotasunean beti hori onberdazun makinen gainean, eta azkenean honekin aberastu etzea egiten. Baina bai, jendia guztu eukitu dazu eta zerbitzu bat tematiakin, dana ez da dirua. Hamburguesa asuntua, hamburguesa eta saltxitxak eta xolomua hori euki behar duzu. Kanpotik etortzeianak, oporreta eta hola, nahi izateu hemengo zerbait berezia eman. Orduan beti ere bai, txistorra, txorixo eta holkiak, beti eduki behar izatitugu ere bai makinan. Orduan hozin produktu dago sartzea, bai aratekin edukitzen ditugun produktua sartzen ditugu makina, eta jotega aldatzen. Negualdea holkila eta txistorra gehiago, oan udaraldea hamburguesa, saltxitxak, jendian eskariaren arabera, aratekin nola ikusten duen jendia eskatzen, pixkat makinan bai hori reflejatzen dugu jendiak aukera eukitzeko. Gaztia ibiltzea, eta bai asteburutan, astia igual kanpon pasatzeunak eta gero igandetan etorri, itxasoko jendiak eta bai igual gero itxasoa eman behar dunen, bai hartzen ditu gauza gero itxasoa emateko, eta jende heldua ere bai. Bai bate baino gero esplikatu behar izan jot, heldua amona da hola, aber nola di joan, lehengoan ibiltzeko eta gero ikusi izate, bai porratu nun lehengoan eta oso ondo, azkenen teknologi puntu bat bai, aikon amona irakusten de bai. Hori da azkenian laneako gogua dakan eta ze bokazioa. Azkenian honek emateuna da gainean onberdezun gauza dela eta egunerokotasunean beti bideratu behar duzu. Orduan zure produktua zerbitzu bat eman baldin baduzu eta pixkat, hori pixkat iriki eta jendia guztua eduki, txapo, irikitzean danak eta lana egiteko gogua eta jarri nahi dunak, baina bai dedikatzula dedikazio pixkat eta pixkat gainen onberreko gauza bat.